Analisi matematikoan berriro derivatuen aplikazioekin ari gara, funtzioen adierazpen grafikoan berriro ere asintotan kontutan hartuko ditugu asintotak, eta bertan oraingoan esan dugu aurretik hiru asintotan mota bereiz ditzakegula, ba oraingoan bigarren asintotan motaz arituko gea. Hau da, asintota horizontalei buruz. Bueno, asintota horizontal bat izango bagenu, izenak esaten duen bezala, zuzen horizontal bat izango genuke gure grafiko hontan. Adibidez, hemen guau. Vale, asintota desberdina izan daiteke segun eta ze altueran dagoen, orduan edozein kasutan beti izango da i berdin b itxurakoa, i berdin zenbaki bat. Bat, bi, iru, lau, bost, bueno, ba, alturaren arabera. Kasu honetan izango litzateke i berdin bi zuzena, eta asintota horizontala zuzen horren bitartez adieraziko genuke. Ongi da, baino, zer da asintota horizontal bat? Asintota horizontal bat izango da zuzen bat, zeinetara, funtzioak jo egingo duen edo x infinitoruntz jotzen duenean, hau da, alde honta gerturatzen garenean, funtzioa zuzen horretara gerturatuko da, ala minus infinitora di joanean, edo minus infinitotik datorrenean, hobe esan da. Orduan, kasu horietan, ez dugu jakin gogoitik, gora di joan edo bera di joan, baino hor minus infinitoan gerturatu egingo da beti zuzen horretara ikutuko luke minus infinito puntuan. Bai? Edo hortik dator beraka, itako bat. Eta infinitora jotzen dugunean ere, berdina gertatuko litzateke, funtzioa horruntz gerturatuko litzateke, goitik ala azpitik. Bueno, baina nola jakin dezakegu ematen diguten funtzio bat, fx batek, asintota horizontalik duen ala ez. Horretarako, begiratu inbarko dugu, ze gertatzen den justo, bi kasu horietan, x minus infinitorantz jotzen duenean, edo x plus infinitorantz jotzen duenean. Beraz, matematikoki, aztertu beharko duguna, honako hau da. X minus infinitorantz jotzen duenaren momentu hortako funtziaren limitea, eta x infinitorantz jotzen duenean funtzioak hartzen duen limitea. Funtzio horren limitearen emaitza. Zenbaki konkretu bat baldin bada, b, bai, bai baten, edo bai besten, edo bai bietan, izan daiteke bietan, edo bietako baten bakarrik. Eh? Orduan esango dugu, funtzio horrek asintota horizontal bat duela i berdin b zuzenekoa, ekuaziokoa. Hori, gogoratu zuzen baten ekuazioa da, i berdin zenbaki bat. Vale. Beraz, asintota horizontal bat izango luke, bakarrik limite horren emaitza zenbaki konkretu bat izango balitz. Honen emaitza infinito baldin bada, esango dugu, ez dagoela asintota horizontalik. Vale. Berrio diot, gertatu daiteke bietan balio berdina ateratzea, ala bietako batetan bakarrik. Kasu hortan asintota horizontal izango luke, baina bakarrik eskubira edo bakarrik izkerrera.